Eta dinosauroak ez balira desagertu? Duela 76 milioi urteko gau izartxu eta epel batean, 18 kilometro inguruko diametroa zeukan meteorito bat hurbildu zen gure planetara, modu aski mehatxagarrian. Baina ez zuen lurrik jo, eta gaura beste dozin gau bezalakoa izan zen. Hau Julian da, meteorito hura pasatzen ikusi zuten dinosauroetako bat. Estenokosaurio inekoalis bata. Julian aragilea da eta bipedoa. Gizaki heldu baten antzeko altuera dauka eta garun nahiko handia. Benetan deigarria da hori, izan ere dinosauroak tamaina eta pisu ikaragarriko izakiak izan ziren, baina haien garuna etzen askorik hazi gure planetan egon ziren bitartean. Hortaz, dinosauroak ez zirenez meteoritoaren ondoriozi eta haien oinordekoak lurrean oraindik jaunda jabe diren arren, pentsa dezakegu haren garuna ez dela askorik handitu, batez ere eguna jandaian ematen duten belarjale erraldoi hauena. Baina, eta gure Julian? Bueno, hori beste kontu bata. Ez da bereziki zentzugabea pentsatzea Stenokosaurio inekoalisak tresnak diseinatu eta erabiltzeko gai izango zirela. Izan ere, bipedoak, garun handikoak eta begiak aurrealdean dituzten izakiak izateaz gain, hatz lodi kontraierri bat garatzeko gaitasun anatomikoa daukate, geure kasuan bezala. Funtsean, duela 76 milioi urte meteorito hark ez balu lurra jo, gure planeta bereziki azkarrak ez diren animalia erraldoiez beteta egongo litzateke, eta behar bada, dinosaurio espezia dimendunen bat ere izango zentartean. Hori bai, uguaztu nontzatetzen lan erraza izango evoluzioan aurrera egitea izaki horiek guztiak inguruan izan da. Baina, egia esan, evoluzio kontuetan inoiz ez dago jakiterik.